Kaixo Santa Teresa guneko kide eta auzokide guztioi. Amaiten ari da 2020 urte arraro hau. Inoiz ahaztuko ez dugun urtea. Ez da erraza izan. Hala ere, abentura eta esperientzia ahaztezinak bizi izan ditugu elkarrekin. Denok galdu dugu zerbait, batzuk asko, gehiegi, baina beti sentitu dugu ikastolaren eta auzoaren berotasuna eta elkartasuna. Distantzian ere elkarrekin egon gara, elkar zaintzeko garaia bizi dugu. Guretzat ere ez da erraza izan. Gure aiton amonak berriz bezarkatu nahi ditugu. Musiz bete. 2021an gure egoak berriz zabaldu nahi ditugu. Egan egin, gure ametsak bete. Horra, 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 gure olentzero. Bihar merendatzeko boti hartuakin ole olentzero. Ole olentzero, ole olentzero. Ezin dugu urtea amaitu eskerrak eman gabe. Mila esker, familia eta komunitate osoari izan duzuen jarreragatik, mundialak zarete. Sasi guztien gainetik eta laino guztien azpitik, indartsu aurrera egingo dugu, elkartasunez eta apaltasunez.